kudeak eta informatikara dedikatzen gara. SAP deitzen den programa baten partnerrak gara eta programa horrek balio du enpresen kudeak eta integrala egiteko. Eta gero daukagu beste bigarren ildo bat, orain dela urte pare bat garatzen hasi ginena, web garapen munduan, bai hosting zerbitzu bat eta bai webgune pakete bereziak eskaintzen ditugu enpresei. Enpresa honen helburua, hala eskatzen diguten bezeroentzako, zerbitzua euskeraz eskaintzea da helburua. Hizkuntza ohitura horiek pixkat berreskuratzeko eta sustatzeko daukagu esparru informalean ere euskara talde bat, pintxopoteak, mintzalagunak eta horrelako ekintzak sustatzeko. Goaz bidea egiten poliki-poliki, uste dut gaitasun hori erakusten eta garatzen ari garela eta bezeroek hori eskatzen diguten heinean gu jarraituko dugu sustatzen eta aldugun neurrian hobetzen.